Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara. Euskaraldia motorrak berotzen hasi da, aurten 2025 honetan, udaberrian izango da laugarren aldia, Euskaldiko laugarren aldia, eta Bergaran gaur 11koa aurkeztu dute. Andrea Bilarekin gaude, Andrea, zuzera Bergarako Euskaraldiko tiramizatzailea. Bueno, gaurkoan 11koa aurkeztuta, hasi zarete motorrak berotzen, ez da? Bai, hori da, 11koa aurkezpena oso indar handia jarri diogu ekitaldi horri, eta bueno, oso pozik gaude, dena oso ondo atera den. Eta elkarlanean ibili ginen herrikoekin, udala, euskaltegia, jarduna euskara elkartearekin, eta bueno, primeran atera da dena, gero norbanako izena ematea, martxoaren 15ean izango da, eta hori bultzatzen ari gara, eta entitateekin lan egiten jarraituko dugu oraindik aurrera. Ekitaldiz betetako eguna antolatu duzue, kale jira, erraldoiak, bakarrizketa bat ere. Bueno, baina Euskaldia ere festa badela aldarrikatu behar da purtsu bat, ez da? Bai, hori da, festa bat ez dela, esaten dute, baina festara lekua izan behar duela, eta orduan hori antolatu dugu guk. Eta, bueno, esan dugu margoketa ere bai, behar elkartearen eskutik, eta gero erraldoiak, egon dira, musikariak ere bai, eta gero bakarrizketa Asier Galartzaren eskutik, eta bueno, gero abeslariak ere izan ditugu. Bueno, Andrea, hemendik beti animatzea Bergararrak, ez da, parte hartzera Euskaraldian? Bai, gaur aren amaieran ere jarri dugu pertsua esku horri bat, haiek ere Euskaraldian laguntzeko, beraz, prest gaude haiekin lan egiteko. Euskaraldiari ekin daitzezit, dena aldatzen ikasi daitzezit. Bueno, Ibs, zu belarri presti izango zara oraingoan eta 11koan ere bazaude? Bai, hori da, Bergarra bizi naizen Flandiako naiz, eta hemen Hortz Klinika daukat, eta hori, osmoa daukat, hori belarri prestiko txapa pintzeko, eta gero alduran herrian dana eskeraz hitz egingo dut, bai. Zenbat urtera amatze zuen Bergaran, Ibs? Bergaran 17 urte daramatzat Bergaran, bai, hori da, bai. Bai, oso ondo. Eta orain jende animatzera ere zuri euskaraz berba egitera, ezta? Bezeroak euskaraz? Bai, hori bigarren aldia da, belarri prest txapakin ipiniko dut lanian, eta hori, plana da berba egitea, bai, hori da. Bueno, hemendik eta telebistatik, Ibs, animatzea jendea, izena ematea ezta Euskaraldian, eta animatzea ere euskaraz, lehenengo hitza euskaraz esatera. Bai, hori, utzi zure lotza etxian, eta ipini zure txapa, belarri prest eta obizi txapa, eta berba, hori da. Esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia daitzezit, etorkizuna berreraiki daitzezit. Eta Naiara Alonso ere 11koko kidea. Naiara, zelan hartu duzu barri hau? Bueno, posik, ez? Azkenian, zeozer aportau albadu, posik. Hau bizi izango zara, ez da oraingoan? Bai, hau bizi izango naiz. Ez dakite hor sare sozialetan eta egondan joko horrekin marrazkiak eta jendeak asmatu duen zu zinela edo, esan gizute? Pertsona batek bialdu dozte argazkixa zerana eta esan doz, hau zuza, ez? Eta batek zebe jakin bari gainera, Osea, buten da benez, nahiko azertagoa izen da, bai. Bueno, eta zu komertzio baten egiten duzu lan eta jendearekin tratu asko dugu zu, ez da? Horre aipatu zuzuk aurkezpenean apur bat lehenengo hitza euskaraz egitearen garrantzia, ez?
Bai, hori, esan duten bezala, askotan itxen duguna da pixkat aztertu, ez? Euskaraz jakingo da, beste jakingo, eta horren arabera itxen du euskaraz, ero batzutan erderaz. Nik uste dut lehengua beti izan bida dela euskaraz, eta hortik aurrera ikusiko da, baina bintzat lehengua euskaraz izatia. Askotan Euskaraldian, badaki txapa eta eramaten dugulako, baina, ze garrantzitsua egunerokoan be bai, ezta? Lehenengo hitz hori euskaraz egitea eta saiatzea, ezta? Bai, noski, Euskaraldia azkenean da, garai horretan, baina azkenean da, gero horretara jarraitzeko, ohiturak aldatzeko argi dago. Eta oin Jamaikako kide moduan, zer ez dakit, jentea xasatuko duzun, animatuko duzun? Saiatuko naiz, inguruan jentia animatzen. Euskaraldiari ekin daitzezit dena alda. Eta Paloma Carrillo belarri prest izango da. Paloma, zer moz joan da? Oso ondo, bai, posik, bai. Motza, politxa, unkigarria, eta, dana, ondo. Bai. Ez dakit, aurreko Euskaraldian ere parte hartu zenuen? Bai, aurreko bi ediziotan, bai. Baten hau bizi izan nintzen, hurrengoan belarri prest, eta hirugarren honetan ere, belarri prest. Eta oraingoan Jamaikako parte izatera apur bat jentea sasatzera, ez da, animatzera? Tokatzen dana, bai, egisa da gauzak badarela itxeko, eta, gogotxu. Bai. Eta Jamaikako kide, Oier Garitano. Oier, posik, aurkeztu duzue Jamaikakoa? Bai, nik uste dut ondo jundala, ez? Danok urten gaurtzen, erakustera letrak eta bertxua kantau dugu, gero, eta nik uste dut ondo urten dala, eta ondo pasako dugu, gustora. Eta ondo hor joku bat sare sozialetan, ez da? Asmatzen zaian norre egon zean hor marrazki horien atzean, ez da egite galdetu dizuten kaletik edo, Bai, bastantek ezagutu dozte egisa izan da, baina, politxa izan da joku hori fiskat, marrazki oso ondo zegoen inda, eta bai, ezagutu indozte egisa izan da, baina, ondo. Oier, zure esparroa futbola da, futbol entrenatzea zara, futbolean be euskara zitia garrantzitsu, ez da? Hori, ze azkenian garo itxuta igual iztegi batera, telebistan ikusten dugulako eta gaztelaniakua, baina nik uste dut euskeraz aljau importantzia hori, eta hori importantzia, nik uste dut kirol arluan garen danoi importantzia mote euskeria eta euskerian erabileriai. Osondo, hemendik danai izena motera, ez da Euskaraldia? Danoi animatzea, parte hartzera eta gano txapiak enmaiatzian, así que ondo. Eta lehenengo eta behin nire zorionik beroenak, emone dutzeaz, ez dakitzen norbanako edo udaltaldeak erabakioan, Bergara eta Berga Kataluniako herriziak zenidetzen. Jamaikakoko aurkezpen honetan ez da humorea falta izen, Asier, gaur bakarrizketa, zutzako ez da leku ez ezagune semineixoa? Ez da leku ez ezagune, zuen etxe parte izan zen Algarako txapelketan parte hartu lain, kasu honetan 2 aldiz hemen, eta Bergarako udaletik heldu zanen dei hau, baietzen lutzen hori, eta etorri gara onabe beste plaza batzutara joaten garen moduen. Aldarrikatu inbegu aburu, eta humorea be euskeraz inbedegula, ez da, Asier? Bai, eta horretan gabiz joan dan urte eta erdi honetan. Sorpresa oso positiboa hartzen gabiz euskal gizartiek ikusten duelako humori euskera zein lehikela, eta gure gaiez eta gure kontuez jarduteko plaza bat badauela eta leku bat badauela, eta badeko asmo horretan jarraitzeko beraz, entzungo gaituzue, aurren antzien be. Zu ondino egongo zara, plazatik plaza bakarrizketekin edo, non entzun alzaitugu? Bakizu txaia kulturarako hilabete zelebra izaten dela, ez bereziki askotan, baina hurrengo hilabetietan Euskal Herrian zehar probaleku desberdinak, humoreko probaleku desberdinak antolatu duguz eragile desberdinak, izan Gernikan, Deban, Iruñan eta beste herri batzutan, bai hor egongo gara, eta gainontzeko esango dugu egitasmo, jai kultur ekitaldi, jai egitarau eta bestelako batan, gero eta presentzia handiago hartzen den gauza bat da humori eta hor ibiliko gara. Ederto, eskerrik asko eta hemen animetia danak ez da, Euskaldian parte hartu den da, hobizi edo belarri prestizetera? Hori da, animo zaitxezia.